urte politiko honetan, kohesioa izango da udalbiltzaren lanildoen gidaria. Euskal Herriko lurralde guztien eta bertako biztanleen arteko kohesioa. Euskal Herria nazio bat da, eta gu guztion zeregina da ura eraikitzea, sarea ehuntzea. Horrexegatik, udalbiltzako hautetsiok Euskal Herriko lurraldeen arteko kohesioa eta lankidetza bultzatzeko konpromisoa hartu dugu. Bertako biztanleen arteko loturak sendotzeko, gure herriko errealitate desberdinen ezagutzean sakontzeko, eta ideien eta egitasmoen trukea sustatzeko. Herrigintza, eguneroko zereginetatik abiatuta egiteko asmoa dugu. Sinetxirik gaude, Euskal Herrian nahitaezkoa dela kohesioa, lankidetza eta barne sinergiak sortzea bere garapen sozial, ekonomiko, kultural eta politikoan aurrera egiteko. Ikasturte honetan, Euskal Udalerrien arteko senidetze ekimenak bultzatzen jarraituko dugu. Horretarako, hurbiltzen programa abian jarriko dugu, beharrezkoa den bitarteko tekniko eta pertsonalak eskuratuz. Programa horren helburua da, herrien arteko elkarrezagutza areagotzea. Orain arte, udal eta herrien artean izan diren senidetzei, nazio mailako dimentsio politikoa ematea eta nazio eraikuntzan txertatzea. Euskal Herria kultur eta jatorri anitzeko nazioa da, eta eredu propia behar dugu aniztasun horren kudeaketa demokratikoa egiteko. Beraz, Euskal Herria 11 kolore elkartearekin dugun lankidetza hitzarmenean sakonduko dugu. Euskal Herria anitzarentzat adostasunak ekimena sustatzeko. Udalerrien arteko kohesioa. Guztion beharrei erantzuteko, herritarrentzako zerbitzuak hobetzeko, kudeaketa ahalik eta onena egiteko, estatuen inposizioei eta gobernu ordezkarien naiz prefeten jazarpenari aurre egiteko. Gure herrietako errealitatea hobeki ezagutzeko asmoz, Euskal Herriari begira proiektua sendotu behar dugu. Interneteko ataria garatuko dugu eta udal esparruko gaiei buruzko txostenak egiten hasiko gara. Ikasturte honetan, udal eta udal hautetxiekin harremanetarako lantaldea indartu dugu. Komunikazio sistema hobetuko dugu, udal eta hautetxien beharrak hobeto ezagutzeko. Eta honela, nazio mailako ikuspegitik, udalerrien mesederako zerbitzu gehiago eskaini ahal izateko. Kohesioa, Euskal Herriko eskualde baztertuenen garapenerako. Euskal Herria, 21. mendeko hasiera honetan, bere egitura sozial eta ekonomikoari dagokionez, gaitasun handiko herri bat izan arren, oraindik gorabehera handiak nozitzen ditu lurralde batetik bestera. 20. mendea, aldaketa handien mendea izan bazen ere, ez du izan bilakaera hori nazio ikuspegiz garatu eta lurraldetasuna zainduko duen egitasmorik. Gauzak horrela, gaur egun handiak dira hiriguneak eta haietatik urrun dauden lurraldeen arteko aldeak. Diferentziak, gabezia moduan nozitzen dituzte gune horietatik urrun dauden eskualdeek. Besteak beste, egungo bizimodu estandarrak oinarrizko dituen zerbitzuen urritasuna bizi baitute. Eskola, osasun arreta edo beste zenbait zerbitzu urrun geratu ohi dira zonalde hauetako herritarrengandik. Hain urrun, ezin baitituzte normaltasunez jaso. Jarduera ekonomikoa eta lanarekin antzeko egoera bizi dute. Despopulazioa arriskua sortzen eta areagotzen. Esandako guztiagatik, udalbiltzak abian jarri du Euskal Herrian bizi ditugun lurralde desorekak ezagutarazi eta gabeziarik handienak nozitzen dituzten lurraldeekiko elkartasun egitasmo bat. Euskal Garapen eta Kohesio Fondoaren Euskal Pirinioetan lan eta bizi programaren bitartez, udalbiltzak Euskal Pirinioetako esku hartzeari helduko dio aurten ere. Eskualde horien etorkizuna bermatzeko biderik egokiena, mugaz bi aldeen arteko lankidetza delakoan. Lurralde garapena eta Euskal Herriaren barne kohesioa sustatzeko, gure nazioan dauden desorekak ezagutarazi eta gainditzen lagundu nahi dugu. Eta Euskal Herriaren eraikuntzarako behar diren egitura eraginkorrak sortzen hasi. Horretarako, nazio eraikuntzaren behatokia, multimedia proiektua bultzatzen ari gara. Bere baitan, Euskal Herriari begira ataria, norabidea bloga, nazio eraikuntzaren inguruko berrien jarioa eta ikerbiltza programa txertatuko dira. Ikasturte honetan zehar, egitasmo pilotoaren emaitzak aztertu ondoren, kurtsoaren amaieran
ikerbiltza programa abian jartzea aurreikusten dugu. Unibertsitate ezberdinekin egindako hitzarmenen bidez, euskal ikasleek aukera izango dute udalerrietan ikerketa proiektuak egiten hasteko. Energia eta elikadura burujabetza, ingurugiroa, garapen orekatua, gizarte eta lurralde kohesioa, nazio eraikuntza, kultura, kirola, komunikazioa eta bar. Programa honen zirriborroan aukeratutako proiektuei udalbiltzak bekak eskaintzea aurreikusten da. Udalbiltzan, nazio ikuspegitik sektore estrategikoetan jarduera aitzindariak sustatzea dugu helburu. Zentzu horretan, ofiziala ez den eremu zabal batean euskara bultzatzea, elikadura burujabetza eta nazio auzolana uztartzea xedea duen Herrigora izeneko herri ekimenari babes instituzionala ematea eta elkarlan praktikorako marko bat definitzea aurreikusten dugu. Kohesioa gure hizkuntzaren eta gure kulturaren inguruan. Hizkuntza eta kultura nazio baten zutabe estrategikoak dira. Euskal Herria sendotzen programaren bitartez, ikasturte honetan indartu egingo ditugu euskararen eta euskal kulturaren alde lan egiten duten entitateekiko lankidetza hitzarmenak. Euskara ofiziala ez den eremuetan euskarazko hezkuntza sustatzea eta euskaraz bizi ahal izateko aukera errealitate izan dadin, euskararen erabilera bultzatzea izango dira lehentasunak. Kohesioa gure sinboloen inguruan. Euskal Herriaren nazio izaeraren aitorpena lortzeko bidean, garrantzitsua iruditzen zaigu, gu geuk ere aitorpen hori egitea. Gure apustua hortaz, gure errealitate nazionala islatzen duen eta Euskal Herria gure herrietako mapan jartzen duen simbologia normalizatzea da. Paisaian agerikoa izan dadin. Euskal Herritarra gara programaren bitartez, udalbiltzak lanean jarraituko du Euskal Herria markaren eta euskal simboloen erabilera edatzen. Bereziki, udalen bitartekoen artean Euskal Herriaren irudi korporatiboa txertatzen. Gure kirol selekzio ofizialen aitorpena lortzeko ekimenekin bat egingo dugu, eta Euskal Herritartasunaren aitortzaren aldeko ekimenak bultzatzen jarraituko dugu. Nazioarteko eremuan. Eskoziako eta Kataluniako gertaera historikoi esker, bide bat ireki da, Europako estaturik gabeko nazio guztiek erabakitzeko eskubideaz baliatzeko aukera izan dezaten. Udalbiltzatik arretaz jarraituko ditugu prozesu hauek, eta Kataluniaren kasuan, Asociació de Municipis per la Independenciarekin dugun harremana indartzeko asmoa dugu. Euskal Herriko eta Kataluniako hautetxien apostu argia da, erabakitzeko eskubidearen alde indarrak biltzen jarraitzea, eta bat gatoz esatean, udalgintzak ekarpen nabarmena egin dezakela prozesu demokratiko hauetan.